Bez dingira hunat erakusteko pixkat zertzen idoki etxalde bat, ikustea nola funtzionatzen zen. Guk egiten dugu beti modelo bat dela, eta nahi ginuen erakutsi konkretuki etxalde batean zertzen. Eta erakutsiz, produkzionetik transformatzerat eta saltzapena hartio nola funtzionatzen zen etxalde bat. Iduritzen zaut hemen Sabrina eta Julen lotu direla hastapenetik idokiren laberan azpian, eta iguritzat importanta da, segidan hortik hasi dira. Idokiren modeloa aski erretxa da, etxalde tipia baten modelo bat da, denak etxean egina, hori da importanta. Guretzat, maneuski etxaldeak gero eta gehiago handitzen ari dira, eta guk nahi ginuke ala ere etxalde tipien eskolegian aniz etxalde tipi baita, eta nahi du ginuke hori behiratu. Beraz, hastapenetik, jakin idoki sortu dela 1992an. Hastapenean idoki bakarrik produktuari buruz ina zen. Huai idoki urteak din urtea joan gauzak aldatu dira eta huai etxalderat bilakatu da. Leheno mozkina soiten ginuen, baina huai idoki soiten dugu etxaldea osoa. Filosofi oso bat da etxaldeari buruz, hori da importanta. Eta gure helburua da, zinez filosofi hori etxaldearen inguruan izan nahi. Marka bat zen, definitzen ginen marka bezala. Eta iduritzen zizaukun marka, supermarkatu baten marka bat zela izaiten altzela. Eta iduritzen zauku, hala ere, guk badugu idokileen gibelean bada hala ere araudi batzu, eta araudi horiek antzinat emaiteko kontsumitzaileak untsa konpreni dezan, label bat beretzat erretxago izanen zen. Gure komunikazioa agentziaikin lanian izan gira, eta berak erratzen zaukun guk label bat ginela. Guk ala ere hastapenean ez ginen, uzkur ginen label bat ezartzea. Eta oartu gira emeki behori zela gure izaitea. Frantzian mailan badira hainbat label ez zinera zinez kalitatezkoa, mainan guk hainbeste lan egiten dugu, onartu dugu label bat izan dain. Eta orain espero dugu gure kontsumitzaileak untsa ulertuko dutela.